Euskararen nazioarteko eguna Frantzisko Xaberkoaren egunean egiten da. Izan ere, Frantzisko 1552ko abenduaren 3 hiltzen Santxuan uhartean. Zertan nahi izanan, ez dakigu, baina kondaira dioenez, hil aurreko azken hitzak bere ama hizkuntzan eman zituen, euskaraz. 1930an Eusko Ikaskuntzak ezarri zuen euskararen nazioarteko egun gisara. Gorabehera asko izan ditu urteetan zehar, ariketa 1985ean Eusko Jaurlaritzak eta Euskaltzaindiak bat eginik instituzionalizatu zuten. Agintariek euskararen alde egitea ondo dago, baina herritarrak euskaldun izatea azarro gaudela argi utzi behar dugu, eta egun honi behar duen lekua egin gure bizitzetan. 2026an berriz korrika ospatuko dugu. Ekimen berezia izaten da hau. Euskal Herri osotik 10 egunez euskara mundura zabalduz joango gara. Atarratzen hasi eta Bilbon amaituko da AEKak antolaturiko 2026ko korrika. Aitzakia kontutan hartuz eta korrikak izaten duen harrera beroa dela eta hilabete hauetan zehar antolatuko ditugun ekintzak zehazteko urtarrilaren 28an egingo dugun lehen bilera hortara gonbidatzen zaituztegu. Parte hartu nahi duenak jarri elkarteko kideekin harremanetan. Bestetik aipatu, Santa Lutzi bezperan korrikako materiala salgai izango duzuela herrian. Bueno, eta sarrera hau egin ostean, parte hartzaileak aurkezten hasiko gara, baino lehendabizi, aitorpen bat egin nahi dugu, eta gu ordezko aurkezlea gara, berez Jon Plazaola etortzeko zen, baina azkenik lan kontuengatik ezin izan du etorri, orduan hemen gaudegu AliExpresseko aurkezleak. Gauza bada internetez eskatzezuna eta bestea iristen zaizuna etxera. Beraz, lehenik Manes Mantxolak kontseilu antolatzen dabien eta Bilbon egingo den abenduak 27ko ekitaldiaren berri emango dugu. Euskaltzaleak bildu eta pizkunde berri bat izan nahi du egun honek. Aurrera, Manes. Hau pixka bat, iragarkien atala bezala edo ulertu halko litzateke, baina berez kontatu nahi zuena gauza serio eta garrantzitsua da. Baina, nik kontatzeak hainbesteko pixu ez daukanez, eta gaur euskeran eguna izan da. Pentsatu dut ekartzea gaurko berriako azala. Hain zuzen, abenduan 27an egingo dugun ekitaldiko kartela. Pixka bat, nik esan da ez du hainbeste balio, baina berriak baldin badio, garrantzi pixkat emate alde. Eta, bat emate galdetu ez dakez zergatik pizkundea, izan ziteken poetikoagoa, edo beste hitz batzuk erabili genitzaken, baina iruditzen zaigu hain zuzen pizkunde bat, dala, momentu honetan behar deguna eta euskerak behar duna. Eta, horrekin lotuta behar duguna hori izan da, zergatik edo zer da pizkunde bat. Historian zehar, euskerak fase ziklikoak izan ditu. Beti gertatu da, momentuan galtzorian, itxaropen handirik gabeko momentuak, ataskatuta sentitzea. Eta justo momentu horietan, beti egonda talde bat, euskaltzale talde bat, pixka bat aurrera begiratzeko gaitasuna izan duna, itxaropena piztu duna, eta euskerai arnaz berri bat eman diona. Egorei buelta emateko gaitasuna izan duna. Epaien ondarraldia, 2 urteetan sententzia izan ditugu, hau da, astero bat, eta ofizialtasuna kolokan dago. Pixka bat, esan genezake, rotonda batean bueltaka gaudela, edo belainotan, edo ataskatuta. Aipatu genuen, Euskal azken urretxuko jaietako kantu afarian, ez daukagula euskera salbatu beharrik. Euskera bere kabuz salbatuko dala eta gu garen hori izango bagara euskeraz izango dala. Beraz, salbatzekotan euskerak salbatuko gaituela gu, eta hori horretarako ez dala nahikoa euskaldun izatea, euskaltzale izatea baizik, kontzientzia hartzea eta bando bat eta jarrera bat aukeratzea. Eta pixka bat, 27 horretarako izango da, txinparta berri bat, pizkundea martxan jartzeko. Beraz, gaurko hitzartzea bukatu nahi nuke urrengo hizlariai tokia emanez eta aprobetxatuz, bera ere poeta izanik eta Bernarte Etxepare aipatu dugu, euskeraz argitaratutako lehen liburua. Orain, gure herrian argitaratu den azken poesia liburua aipatuko digu beak. Arestik esaten zuen poesia mailu bat dela, azken aldian epaitegietakoek oihartzun gehiago daukate, baina ea honek ere balio duen kontzientzia batzuk pizteko, eta detaile txiki bat kontzientziari lotuta.
Erostarbek azkenean badaukalako, ezta? Poesian ibiltzen denaren sensibilidade hori, eta berak kalean ikusi zuen, Urretxuko kaleetan. Nolabait kontzientzia hartzearen ideia bikain plasmatzen duen hori. Errotula hori txikiz eta xumez pareta batean idatzita esaldi bat zegon, beak gero saretara zabalduzuna eta esaldi hori izan, gure kuadrilan erabaki dugu euskeraz egingo degula. Eta hori zen pixka bat esaldia. Azkenean poesiak ere hortarako balio digulako, ez? Gauza horiek ikusi ahal izateko eta baita gauzak beste modu batera izan daitezkela sinisteko. Beraz, luzamendutan ibili gabe, auzotik baldin bada beti dalako hobeto, hemen zuekin Gorka Erostarbe. Uste dut, ausardiatik eta poesiatik ere zerbait beharko dula euskerak eta zerbait beharko dula euskaldungoak, ez hori bakarri, baina ziur aski hori ere bai. Eta, bueno, luzamendutan hasi gabe, lehenengoa, auzoa izenburu duena. Mundutik auzora ekar baneza, bizialdiaren asperen espoliatua. Letra larrien oligopolioa zartatu. Etxepareko platanondoari eman lekiokeen bustidurarik ezeena eman elorri lore zuriz. Fruitu dendako irasagarraren itzala lanturu argi zebaki. Armiar mapeltz bat sartu zaitu ordea gibelean eta haurtzaroko frontoia utxik dago. Auzora ekar baledi mundualdiaren hats ahantzia. Inorrez da jolasean uda goiztiarretako zuaiztian. Amabiak laurden gutxi ditu Elizako kanpaiak. Armiar mapeltz bat oka egindu kutsaren atarian eskean den Senegaldar emakumeak, Piedad kalean. Galdetzean nahiko zatekeen, zein hitz erabili, baina pietatezko lehen perpausa atontzeko. Zein da galdegaia? Nondik, zergatik, zenbat? Hartu nahi duzu kafesnea galdetzeko lotsaizuna. Zergatik gurasokeri hau zurekiko? Tximeleta urdina zurekin dakartzu? Behar duzu botekina? Bi garbitzaile sartu dira Elizara, astelena da, utxik da frontoia. Samsaz mukuru dira kutsako iarak. Farmazian argi berdea piztu da, bisaia zurien dantzaldia hasi da. Antxiolitikoen eromeria. Armiar mapeltz bat ikusi dute hilerrira bidean. Armiar mapeltz bat ikusi dute hilerrira bidean. Halaxe bukatzen da, auzoa izenburutzat duen poema hau. Eta pentsatu dut, galbidean gauza asko diren garaia bizi dugun honetan, hilerri irantzuan Armiar mapeltz hori izan daitekela euskera ere, eta euskerarekin batera gu euskaldunok. Gauza txikia da poesia, edo txiki ikusten duguna behintzat, edo ikusarazi digutena, euskerarekin gertatu den tankeratxu. Baina beharrezkoa, ez daukat zalantzarik hortan. Besteak beste gauzak iradokitzeko duen indarragatik, esan indarragatik. Poema hau, ez zegoen idatzia euskeraren egoera buruan izan da, baina horra poesiaren polisemia, Armiar mapeltz bat ikusi dute hilerrira bidean. Euskerak behar du, eta batez ere behar du, nik uste, politika publikoak izatea. Behar du arduradun politiko eta publikoen konpromisoa. Erabaki konkretu sorta, behar ditu aldeko legeak. Baina esango nuke behar duela baita ere bere inguruko lilura, mistika nahi balimada, hori berreskuratzea. Dena kalkulo, estrategia, efikazia, utilitarismoa den garaiotan, ez ote dan poesia, lilura eta mistika horretarako tresna edo lanabes egokia, oinarrizko materia dakarrena. Poesiaz baita soilik liburu batean ikusten dugun produktua, hori zati txiki bat izango litzake izatekotan. Poesia begirada barneko bezain bat kolektiboa. Eta euskerak eta euskaldunok behar dugu begirada poetiko hori. Poesiak eman ote dizaguke argi printzarik euskaldunoi eta euskaldun izan nahi dutenei, ni baiezkoan. Argi printz leuna behar bada, baina bizigarria. Leiosare erdi itxitik du izenburua, bigarren poemak. Leiosare erdi itxitik sartzen den argi zirriztuak munduaren oihartzun leun bat dakar.
malenkoni auriska batez bildua. Haurtzaroko arratsen tenpleak igurtzen dizkit Espainiak. Logela honetan bertan xeatuak ditut, gauak eta egunak eta arrastiriak, eta ilusioak eta minak eta amodioaren atximur bizi emalezein suntsitzaileak. Lehi honetatik beha aditu ditut frontoiko pilotakadak, kontzertuetako burrumbak, usoen korrokak enaren txioak eta ostiral gauetako borrokak. Parez pare ikusi dut irimo egiazkoa, beti soseguaren ondare. Eta sartu zaitoe ondora, irimo oniriko bat ere, udazkeneko horbeleta guzti, bere sehaska xuxurlaz. Eta izarek xurratu dituzte ene bioz taupada sarrigegiak, gau mundu bizitza azkarregien izerdiak. Leio sare erdi itxitik sartzen den arratsargi hau ez da soilik gaurkoa. Zenbat aldiz izan ote da hemen, ezagutzen ditu gela honetako geopolitika eta estrategiak. Gaur zuek biok goxatzera sartu da, zuekin naiz izarapean, burua auzoan dudala, zeregin aski garrantzitsuetan, artikulu bat, enkargu bat, herrieta bat. Atxa azelerazioak jota beste behin. Eskuak heldu dizkidazue alde banatatik, goxotasuna darie, arnasa konpasean daramazue, nire atxaldia ere zuen erantzoa oharkabean, eta munduaren bizitaupa da geure egin dugu. Txori ametxetan barneratu gara leio sare zirrikituetatik, argizi pristinek gure begitxingurriak epeltzen dituzten bitartean. Eta aurreko poemak aipatzen zuen argil leun hori altzuan hartuta, bukatzeko, poema izatera ere iristen ez den aforismoko eskor bat euskarara hurbiltzeko balio dezakelakoan. Gertura du izenburu. Arrakasta deitzen diote urrun iristeari. Gertura iristen ez dakigu ordea. Eskerrik asko. Gehieno jakingo ez duen bezala, azkeneko hilabetetan, zintzomintzok ekintza jarri du martxan, dinamika bat, hemen ikusi dezakezuen bezala, gu euskaraz gara zapiak, eskuz esku ibili dira, lemarekin bat egiten zuten pertsonen artean, ezta? Azkenik hau jantzita argazkia atera eta hitz bat proposatzen egon gara. Ekintza honek Zumarraga Aurretxuko herritarrak euskararen alde plazak hartzera animatu nahi izan ditu, eta gu geu ahaldundu, euskaldundu eta euskaldun izatetik euskaltzale izatera pasatzeko helburuarekin. Eskerrak eman nahi dizkizuegu, ekimenarekin batekin eta parte hartu duzuen guztioi, ziur gaude, hala ere, dozenaka euskaltzale kanpoan galditu zaretela. Aipatutako hitz guztiekin, Nerea Gabilondok osatutako segidila abestuko da. Parte hartzaileen argazkia proiektatzen diren bitartean. Segidilari berriz, Inigo Ramosek jarriko dio ahotsa. Aurrera, Inigo. Jon Maiak ezinta pena, baina ez galdu itxaropena, entzun gure sormena, herria eta kemena, euskara da gure iparra, eta guztion indarra, osatzeko hortzadarra, ekia eta langarra, ai ama zeinen ederra, honek sortzen du irrika, naiz batzuk junkorrika, gaztelania izegika, herrigintza da esperantza, etorkizuna eta zaintza, handia degu eskaintza, politia eta anitza. Gipuzkera, Bizkaiera, Nafarrera, Lapurtera, Euskal Herrik ondarea, Euskaldunon orea, denona eta geurea. Hortzi mugata krezala, egun sentia itzala, iluna barra bezala, amalurran opari, bizipoza ugari, eskertuaz berari. Xirimirita horbela, udazkenean zerbestela, aurtengoa lehorra, ez da izan emankorra, onjo zale izorra, faltan dute altxorra. Guztiontzat txalobana, atxite eta amama, edota aita eta ama,
haiek gure arbazo, ondo esanak jaso, egin diezaieun kaso. Eta batez ere eskerrik asko Nereari, eta mesedez apunta martxoan bertxora aurren urtean, nik zure bertxok entzuten jarraitu nahi dut. Bai, mese. Eta, bueno, orain denun artean, hitz guzti hoiekin, han Jordirekin batera, Jordiren laguntzarekin mural bat sortuko da, bale? Muralan ondon, mai bat dao eta hitzak hor dare, beraz, animau Jordiri laguntzen mural hori sortzen. Bestalde, bitartean, Olaia eta Maiur kantariak entzungo ditugu murala margotzen duen bitartean, eta baita ere, han fondon, mai batzu dare, pintxok edaria eta janarekin, jan lasai, edalontzik gero itzulin bar dira, kontuan izan. Oso garrantzitsua. Hoi da. Pasoak itzuli mesedez. Hoi da. Eta, bueno, eta jazta, mil esker etorri zareten guztioi, eta guazen herria euskaratik sortzen jarraitzera. Beraz, gora euskara. Gora euskara. Norbaitek oroituko
etorkizunean, aizturaren zingira hontan, ito dituztenak, abesti berriren batidan, zuaitzaren azaletan, herriberako izaretan, Nafarroa. Claro, rosa,